Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagon, humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula, jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, zure semea bihali dezu mundura egiazko argitzat, isuri agindutako Espiritu Santua, gizon emakume bihotzean egiaren hazia erein eta fedearen aitormena eragin dezan, eta egizu denek bataioaren bidez bizi berrira jaiorik, irits dezatela zure herri bakarrean sartzea, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Hebrearrei egindako epistolatik. Familia bereko seme-alabek odol eta haragi berak dituzten bezala, Jesusek gizakiaren odol haragiak hartu zituen, bere heriotzaren nagusia den deabrua ezerezteko, eta heriotzaren beldurrez, beren bizitza osoan esklabu bizi zirenak askatzeko. Jesus ez baitzen aingeruei laguntzera etorri, Abrahamen jatorrikoei baizik. Horregatik, gauza guztietan bere senideen antzeko izan behar zuen, apaiz nagusi errukitsu eta jainkoari dagozkion gauzetan fidagarri izateko, herriaren pekatuak barkatzeko gai. Bera ere, nekeetan probatua izan zelako. Orain gauza da probaldian daudenei laguntzeko. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jauna dut hartzai ez naiz ezeren beharrean, jauna dut hartzai ez naiz ezeren beharrean. Jauna dut hartzai ez naiz ezeren beharrean, larre gurietan etzan arazten nau, ur bazter lasaira eramaten nau. Jauna dut hartzai ez naiz ezeren beharrean, zoriona eta maitasuna ditut lagun bizitzako egun guztietan, eta jaunaren etxean biziko naiz amaigabeko egunetan. Jauna dut hartzai ez naiz ezeren beharrean. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Markosen liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesus bere herrira joan zen, ikasleak ondoren zituela. Hurrengo larun batean, sinagogan irakasten hasi zen, entzule asko karriturik hau zioen. Nondik du honek hori guztia, zer da eman zaion jakinduria hori, eta honen eskuz gertatzen diren mirari hoiek. Hau ez aldaba, arotza, Mariaren semea eta Santiago, Jose, Judas eta Simonen anaia. Eta honen arrebak ere ez aldira hemen gure artean bizi, eta ezin zuten sinetsi harengan, Jesusek esan zien, profetari edonon ematen diote ohore, bere herrian, senitartean eta etxean izan ezik, eta ezin izan zuenan miraririk egin. Hala ere gaixo bakar batzuk sendatu zituen eskuak gainean ezarriz, eta harriturik zegoen haien sinis gogorkeriaz. Gero inguruko auzoetan ibili zen irakasten. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jesusengan sinisteko batzuentzat bere garaien oztopoa zen gertuegikoa zela. Hain zuzen ere gure jainkoak nahi izan zuen gurekin bat egin denean, gutako bat bilakatuz.
Eta hori batzuentzako oztopo izan duzen sinistu ahal izateko. Eta hain zuzen ere, ez zutelako espero Jainkoaren gertutasun hori. Itun berrian, arki dezakegun gauzarik edo nobedaderik handienetako bat, hoixe dugu Jainkoa gertukoa dela. Itun zarrean ere hala agertzen da. Israeldarrek esatu zuten gure Jainkoa, beste Jainko guztia baino gertuagokoa dugu. Baino Jesusek ematen duen gertutasun hori ez zuten inondikan ere espero. Eta guretzako, gure erlijioan ezinbesteko errealitate bat dugu hori. Jainkoak nahi du gure kinegon, gutako bat izan, gure adiskide bilakatu. Guk senti dezagula gertukoa eta adiskide bezala. Senti dezagula konfidantza. Horre jakina, ez du esan nahi, errespeto falta, baina bai, adiskidetasuna eta konfidantza. Errespetatuz eta maitatuz, baino ez urrutiko norbait bezala edo ikaragarria den norbait bezala edo modu hortan ez dugu ikusi behar Jainkoa. Ez du guk hola ikusterik nahi, baizik eta gertukoa gutako bat bezala maitatzen deguna. Eta bere gertutasun horretan benetako Jainkoa deskubritzea, hoixera berari eskatu behar dioguna. Gure fede hori sakontzea, handitzea, areagotzea, bera ezagutuz, baino baita ere gertukoa dela, berarekin tratua eduki dezakegula, eta gure adiskidea dela beti bihotzean sentituz. Begira Jauna, bere burua guztien salbamenerako eman zuen zure Kristori. Egizu, eguzki alde batetik besteraino zure izenak gorez dezatela herri guztietan, eta zuri Jaun handi horri eskain dezaizutela opari garbia alde guztietan Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zuekin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak Jaunagan dauzkagu. Eskerrak Jaungoiko gure Jaunari egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guzturi eskerrak ematea Jauna. Aita guztiz, santu Jaungoiko ahal guztidun beti ireko horri. Ez duzu gure gorespenen beharrik, baina zure doaia dugu zuri eskerrak ematea. Gure kantuek ez dizute zuri haintza handiagotzen, baina bai guri salbamena ematen Jesukristo gure Jaunaren bitartez. Horregatik, santu eta engelu guztiekin batean, goresten zaitugu pozez beterik kantatzen dugu. Santu, santu, santua, diran guztien Jainko Jauna, zerurrak beterik dauzka zure dizirak, osana zeru goienetan. Bereinkatua Jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai Jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu horiako hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure Jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena.
egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte haudeko berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora. Leon, Gureita Santu eta Gutzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izango goan jauna bizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Doatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizadi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta egintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi daitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zai gaudela. Zure getza, zure ospeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna. Zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin, emaiozue pakea ekarri. Jangoikoaren bindotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emain duzu pakea. Ona hemen, jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren naira deituak jauna, ni ez nahi zinor zuen betxean sartzeko, baino santzazuz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Indar berritu egin gaituzu jauna gure erospeneko sakramentuaren bidez. Egizu betireko salbamenaren janari honi esker, egin dezagula beti aurrera egiazko fedean, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zu egin eta zure espirituarekin bere ikaz zaitzatela janiko guziarduna gehitak,
eta Semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren bakean eskerrak jangoikoari.